Leon. Kaixo Maite. Moz? Ondo? Hemen? Ni pixkat urduri nator, egia esan, Bai. Elkartu gara hemen gai potolo baten inguruan hitz egiteko, eta bai, egia esan eman eta horren pixkat pentsatzen, ze esateten, aran hau zein dan bere egoeratan ere egoerakin kontrastatuta zeatatzen. Ez gara ezagutzen. Ez? Eta, iratik kontatu dian gutxi agatik egoera desberdinan inguruan hitz egitea gatoz, orduan, bai, pixkat bildur hortatik ere, bai, esaten hori. Gai honen inguruko bi ikuskera edo bi erabaki hain desberdin, nola uztartu ditugun, ze inguruan aiz egitokatzen, bai, nire guaingo erabaki honekin esango nuke kokatzea batzutan hori kosta, eta zure egoeran daun batekin, bai, pixka bildortu da bat. Ja, ez, amatasuna, ez? Como, guau. Bai. Zelako gai potentea. Bai. Bueno, nola okazuzuk, Maite, amatasuna gaur, momentu honetan kokatuta, edo non, edo... Gaur hori oso importantia da itezei, ze oso aldakorra naiz. Nik uste orokorrian danok gehala, ez? Etapaka bezala funtzionatzen dugula, eta bizitza orokorrian nola funtzionatzen dugula, etapa diferentetan bezala. Eta gaur egun, ez dut nahi ama izan, nahiko garbi esango nuke, baina hori, gaur egun dala garbi nahi dela gabaitare, ze ondala, nik 31 urte dazkatu hain, ondala, ez dakit, 10 urte galdetu izan ezkeo hau, esango nuke, ama nahi nule izan gaztia eta familia numerosa. Desberdina, ja. Eta gaur egun, erabat desberdin pentsatzen, baina hori, momentuan irutzen nahiko garbi dakatela, baina hemendikan beste 10 urte pasatzean zei izango nahi zen da zer bakiko ezen, ezin da jakin, ez? Orduan, ama izateko igual garaiak ez, gure kasuan beti badago ze hori, baina auskalo ze izangoan, baina gaur egun ez ezkoan naho, eta nahiko garbi dakat ez detela ama izan nahi. Bai, zure gora garitzera bat diferentia da. Bai, ni ordu nago, ama bakarra prozesu baten ondorioz, inseminazio prozesu bat hori, pasata. Eta nire kasuan nik, bai, joaten naizenean pizkat iraganera, esaten dut, nik beti izan dut barruan ama izatearena. Eta ni beti izan dut jakin mina asko, ez? Orokorrean, de todo, no? En plan de bizitza, no? Eta bai duela urte batzuk, ja, gian 10 urte edo, nik 37 urte ditut, ja, duela guti bete dituela. Bai, esan nuen, beti ni heterosexuala naiz, ez? Harremanetan egon naiz, harreman desberdinak, luzeak. Eta bai egon da, no? Zaten nuen batzutan, ez? Egun, harreman politak izan dira, atseginak, lesatzeginak ere. Eta bai esan nuen, lehenengo gauza, zergatik bikote harreman bat, edo nondik. Dago zerbait funtzionatzen ez duena, eta, pues ja, un poco horrela, no? Eta zergatik erabaki dut nik gizonak, ez? Eta, jai como, guau. Eta orduan hasi nituen prozesu ezberdinak. Emakume taldeak, prozesu pertsonala eta ere grupalak. Eta orduan ja, pues hori, ez? Gauzak ateratzen, como, guau, no? Como konturatzen. Ostras, nondik dator, ez? Adibidez, bikotaren mana izatea. Eta gero ja, horri lotuta ere, ama izatearena. Esaten nuen, amatasuna. Orain ja daukat pizkat kokatuta, non dagoen haiekin harremanak izateaz, como pizkat sendatuta edo sendatzen, eta ama zergatik. Eta orduan, prozesuari esker konturatu nintzen nire desio bat zela. Beti egon den, bai, ezitua izan naizela, zuk ere jolastu duzu panpinekin, kotxiziekin, ez dakizo. Baina, hori bai sozialki eta kulturala dela, baina ere saiatu naizela ere asko konektatzen nire plazerarekin, nire desioarekin. Eta esan nuen, pues bueno, prest nago, eta duela urte
urte eta erdi hori apuntatu nintzen, eta tita, aurdu nago. Mira. Bai. Kurioso egite zait, ze nahi, hori amatasunana iruditzen zait baitare beste eraikitako, ez igual dikote heterosexual da, gai asko eraikitzean bezala, amatasunan ere bai nire sentsazioa gaur egun, amatasunan desio hori ere bai askotan eraikitea, o emakumean gan, ez dut esan nahi honekin, desira hori ez da honikan, ez da nikan sentitzen amatasun desira hori, baina askotan iruditzen zait eraikitakoa dela, baita ere. Osa, eta igual da nik sentitu ez detelako, baina, bai, hori gizartean beste hainbat arlotan eraikitzean gauza asko bezala, iruditzen zait amatasun desira hori ere askotan eraikitakoa dela, ez dela erabaki noski erabaki libre bat dela, baina erabat libre hartzen erabaki asko nahi bezala, ez? Osea, kasi planteatu daiteztan bat hola tokatzen zaigulako bezala emakumeoi eta nire sentazioa askotan gehiago pentsatu beharko genukela ama ez izatea erabaki bat dela baita ere. Baita, baina nik uste, edo nire inguruko, edo ez, nire prozesua hau da, eta horrela bizi izan dut, ere izan nuen momentu bat eta ama ez izatea, ez? Baina, bueno, behin horre egonda, no? Osa, como, bueno, ez, nahi dut, beraz, pues ya está, itzita, ez? Baina nik uste ere, gaur egun dala, gero eta ohikoa, ez? Edo nire inguruan ditut lagunak amak direnak, familia tradizional batean, ez ditut ezagutzen, ez ditut gertu ama bakarrak direnak, eta gero bestaldetik ditut, gero eta lagun gehiago ere, momentuan, oza, ez, como orainean esaten dutela, ezetz. Eta nik uste ere hori ere polita dela, ez? Oza, azkenean aukera asko daudela ama izateko edo ez izateko ere. Hori pixka sentitu baita ere, ez eskoako igual joera badaula gero eta gehiago, ez dakit, nire inguruan, bueno, nik konpartio gai honen inguruan hitz egin izan detenetan gutxitakoa naiz, gaur egun uste tola nahiko garbi esateuna ama ez detela nahi izan, igual nire inguruagatik izango, beste inguru batean akaso gehiago izango dira, baina bai badaka sentsazioa ere, erabaki hori behintzat mahai gainean dagoen zuzera, igual leheno ez hainbeste bezala. Bai, nik uste baiet, eta hori ere, ez aukera, oza, emakumeok izatea aukera, sentitzeko zein da benetan guk nahi duguna, ez? Oza, bai, behin kenduta kapa guztiak, bale, orain, porque esan duzuna lehen, ez? Duela 10 urte eta ez dakizu, eta ez dakigu zer, eta non egongo garen hemendik ez daki nora, baina behintzat momentuan izatea aukera esateko, orain ez dut nahi. Erabakitzeko askatasun. Bai, privilegio bat dala ere, ze kontuan hartzen indiako emakume bat izango bagina. Pues seguramente ez desioa ez, baina ere privilegio horretatik ez como baskertzekoa, ez? Bai, nik adibidez, erabakia ezeskoa izate hortan, horrek, aldaketa horrek eragin handia daka nire erabakian, igual jendeak esatean, zertik ez duzu nahi ama izan, ez? Piskat bada hori, ez? 10 urtea, nikoen dela 10 urte esaten ama izan nahi nula. Igual asko pentsatu gabe, eta hori ez, eraikitako bide hori, ez kasi izan berko gano bezala. Gaur egunez, hemendik 10 urtea ze izango eren ez dakit, baina hori nire bildurra bada, gizartea aldatzen nahi da, oso azkar nahi da aldatzen, ez? Nik nahi gizarte hontan pertsona baten erreferente edo bere ezitzaile izan, ez? Hola, nik neuke ez dakiten nian hemendik 10 urtea ze izango nahi zen da zer nahiko eten, ez? Nik uste galdera hori ez, nik adibidez ere egin nuen, beraran behiraz zelako munduan bizizaren, ez? Baina nik adibidez eramaten dut, ala de, ze polita, ni bezalako ez, pertsona eta kontzientziarekin ez ekartzean mundu honetara beste pertsona bat, ez? Baina, bueno. Eta esan duzuna, adibidez, kuriositateagatik, zein izan da azkenengo, ez, esan duzuna, 10 urte hauetan, ez? Zein izan da, hori, munduaz aparte,
hori ez eragin dizuana, bale, gaur ez dut nahi, baina lehen bait, osea, ze faktore ekonomikoak edo faktore, osea, askatasuna ez, edo... Bai. Askatasuna, dudik gabe. Bai, hau esaria batzutan zaila itezai, baina bai, ez dut nahi, igual, hola oso, egoista ditzare nahi erabili gaur, baina igual oso egoista sonatza, baina ez dut nahi nire bizitza albo batea laga, eta iruditzen zait beste pertsona batek hartzezunean amatasun hortan, bueno, nik behintzat ama izan ezkeo, uste beste horren bizitza dago nirian aurretik jarriko nukela eta erabat, luko zen nukela. Bai, oza, nire askatasun hori erabat galduko nukela, eta gaur egun enau prest, oztako. Baina ez da nire arrazoi nagusia, oza, ez dakit, gizarte ereduak botatzen hau gehien atzea. Ez da nire gizarte ideala inondik inoak pentsatzen, inorrena ez dela izango. Baina nire ideala ez izate hortan, pertsona baten eziketan ardura egitea asko kostatzen zait. Osa, gustatzen ez eskiten gauza pila horiei kontra egiten bezala ikusiko nuke nire burua ama izango banitz, eta ez nahi hola bizi, porque oso zaila egite zait hola bizitzea danai, o eredu askoi kontra inez bezala ez. Hezkuntza sistematik hasita edo, bai, ez dakit, bai, etengabeko burrukan edo sufrimenduan biziteko gano zen, nik amatasuna guain, hola ikusten, bildur hortatik, ez? Gizarte honetan, etengabeko burruka lanketa batian bezala, eta esate, ostra, eston esfortzua da hori. Eta igual nire askatasun horrekin lotu da, esate, merezi du, esfortzu horrek, nahi guantxo horretan ez dut uste. Eta hori ez, esate, aukera bada, ez izatea baitaren. Esfortzu hortan nahi dut biziera bat, gustatze ez zaiten, zeo zertan pertsona bat, ez teagatik, gustatze eskiten mila ere dutan, askotan iruditzen oso zaila bat, eredu hau etzaigu gustatzen, baina danak gugoaz eredu hortan, naizta ez gustatu askotan sartzea, eta venga, kartola jarri eta eredu hortan, ez? Eta ertetzea oso zaila da, eta esatet, guk geuk, ja bakarrik bezkin horren ardura izan gabe askotan beste egiten ertetzagatik eta deseraiki eta bide hau epuskatzagatik, ez? Beste batekin ez detena nahi bide hortan jutia, zimal lan inberden bide hortatik ertetzeko, ez? Merezi du. Ja, bueno, azkenean hori izaten duzuna, zerbait oso pertsonala da. Bai. Eta, prozesu bakoitzak eta momentu bakoitza. Bai. Nik uste hori ez, niri eske asko lagundu egin dite prozesu baten emaite izatea aukera, ez? Eta, bueno, pues konektatzea azkenean nire, hori eske esan dudana, ez? Nire desioarekin eta konfiantza horrekin, en plan de, bueno, pues aukeratu dut eta erabaki dut eta aurrera. Beste, etorriko da, eta ez dakit nola egingo dudan, baina... Eta horrek ez dizu bildura ematen? Osa, ez dakit nola egingo eten horrek, ez dizu... Ez que, begira, adibidez, konpartitzen, eta familiarekin, adibidez, aita edo ama, behar izan dutela beste segurtasun bat ere, bueno, ama eta aita izateko, ez? Eta nik konpartitu nuenean, bueno, jakin ezazuela, ja, gainera, konpartitu nuen, ja, prozesuan iaia nengoenean, prozesu honetan nagoela, eta, klaro, beldurrak. Aran, baina ni gaztiztarra naiz, eta zarautzen 5 urte, orain 5 urte pasadirela etorri nintzenetik, eta nik esaten nuen, nik ez dut behar segurtasun hori, hemen dakat sare bat, baina ere ez da sare oso lagunak ez, ezagunak, konpartitzen ditut momentuak, eta eskerrik asko horregatik. Baina, bueno, badakin nire familia gaztitzen dagoela, nire beste lagunak ere, baina berdin dit, ez como ni, zarautzen nago. Ez dakat lan finkorik, ez dakat bikoterik, ez daukat etxe propio bat, bai, ez dut egin desde
no tengo como sostenerlo, badakat, ez? Osea, ekonomikoki esaten dut, bueno, aldut, gero hori, no? Sarea, gero eta, bueno, pues ni beti sortu ditu sareak segun eta zen momentuan nagoen, beraz, hori, sarea ere bilatzen, bueno, konpartitzen ere, haberse lagunak egon nahi duten zeintzuk ez, hori ere, ez, pues arnasten eta esaten, bale, familia, baina hori, nik ez beldurra, orain beste beldurra ditut, de ondo gongo da dena, osea, como, baina ez beste eraikitako, ez, beste guztian. Ja. Nik uste joango, osea, nik esaten dut, eske egiten joango da. Ja. Nik adibidez hortan asko pentsatzet, osea, nahi oso amatasun erabaki hortan pentsatzen jarri izan naizenean, sariai importantzi handia ematen dut. Osea, nik lehen osate genuen gaur egungo gizarte eredu hontan, da funtzionatzen den modu hontan, sare hon bat edukitzea ama izateko oso beharrezkoa ikusten, ez dut imaginatzen ere burua bestela behintzat, gaur egun damakiten bizi erritmoan, lana jornada oso batian, ez dakiz ez, dazkagun baldintza hauetan, ama izaten, porque lankideai askotan esatio, zuen nola itezue, osea, ni naizela ama, enaiz iristen, askotan ere sentsazioa da, venga, etxaleo, eta beti presaka, faiakin, urrenguneko bazkaiakin ez dakitze, beti ezin iritsita bezala, enaizela ama, esatien lankideai bi seme alabak zuen nola jatzezate, osea, nik amarterpitan bukatze, eta zupatia jasotzia esatetela zein dut gaur, eta ezin dut imaginatu, hori umiakin, osea, ume batzun ardurakin, eguneroko bizi ritmo hori, edo, eta hortan sare bat eukitzia oso importantea, iruditzen zait, kontziliazioagatik batez ere, iruditzen zait, kontziliazioa oso zaila gala, osea, lan bat berde mantentzeko, gaur egun daukagun bizi erritmoakin, bizi mailakin, nik ezin nuke bestela behintzat, eta hola izan da, kontziliazioan garrantzia, eta kontziliazio existitzea, oso urruti ikusten, nire inguruan behintzat, hori guraso diamak eta da kontziliazioare, maiko beltz jartzeu, igual nire ingurua da, eta baino irakasleia ez baldin bazea, eta bostetan erteze basean lanetik anja edo danalakoa, beti zabiltzago derrigorrez errazio askatu behar, o kontziliazioa... Ni irakaslea naiz, hori da puntu bat, eta bai, azkenean ere pizkat ere horretaz pentsatzen ez, bai, hori irakaslea naiz, printzipioz daukat ordezkoa naiz, baina, bueno, behintzat aukeratu aldut ez, zenbat lan eta zenbat ez, eta, bueno, ni kontu horretatik lasai. Gero ere batzutan hori, ez? Bai, prozesu honetan ez, ke valiente, idigo, zergatik, ez? Hausarta, porque bikote harreman bati ez aie, no? Como sorionak bakarrik, no que valiente. Eta, jo, eske tu sola, y yo digo, bueno, bakarrik. Claro, eske, nik ez daukat bikoterik, baina ez nago bakarrik ere, ez? Porque esan dizudana, oza, naiz eta ez izan lan finko horik, ez izan hemengoa, ez izan pisu, no? Nire pisu bat hemen, ez dakit, ez? Bai, hori esan duzuna, ez? Garrantzitsua da, behintzat, sare seguru bat edo pertsonak seguruak izatea akonpainatzeko, ez? Orduan, ni lasainagoz, sentitzen dut hor daudela eta beharrezkoak direla. Nahi berriz, matemamen kontrapuntua gartan ez dela denbora guzti, baina iruditzen zait, amatasunak gaur egun oso bakardadeakin oso lotuta da, hola. Osea, idealizatzea deula amatasun bat askotan ez, eta sariak eta beharrezkoa dela, baina iruditzen zait, amatasuna bakardade handi badala askotan, eta hortaz ez dela oso kontziente, ez dara. Amatasunak eramatea gaitula bakardade handi batea, eta... Ez que begira, nik ustet, orain ninago en la Asociación de Madres Solteras por Elección, eta bai behin sartuta, konturatu naiz, eta hori, esan dizudana, ez? Nik baitut beste lagunak, familia tradizionalak sortu dutenak. Eta nik haiekin hitz egiten, ez beti ez, baina, ez como que bakarrik sentitzen dira. Eta nik esaten dut, nik nire hausnarketak.
eta konpartitzen ama bakarrekin, ez? Jo, klaro, eske agian, familia tradizional horretan, zentratzen baldin bazara bakarrik, no? Gizon horretan, nire kasuan dira heterosexualak denak, ez? Osa, zentratzen baldin baduzu dena, amatasuna eta aitatasuna eta la crianza, no? Eta egin behar den guztia zure etxe barru horretan, daude itota, ez? Porque no es que ez daki nor, imaginatu Pedrito, dela existitzen, ez que, claro, ez que ez daki zer, ez daki zor, eta ez da konturatzen, eta gainera, no? Eta gero bakoitzak ditugun gauzak, eta daude itota, eta nik bai konpartitzen ama bakarrekin, sentitzen dut askoz lasaiago daudela. Osea, azkenean hori, sare handiago badakate, en plan de, bueno, ba, ama etorri da, egon gara desberdina, orduan... Nik nire inguruan dauzkate bikote, bi gurasoko familietan baita ere sentitzet, behin ja guraso izatea pasatakoan bikote harreman hori ere galditea da bezala, igual temporada bateko puntua da, edo batez ere ja igual bigarren unea gorretik aurratala, bikotea txokala emate bat entzugu izetan, zeinek zegizezea, no, ez? Ez, harremanak ebai gero nola aldatzeian. Bai, eta nik uste hori ez, bakarrik eta sentitzen direla, ze nik uste bere, edo nik nire inguru gertukoena, edo nik horrela ikusten dut ere, ez dut esan nahi horrelakoa izango dira, ez? Baina bai, hori ez, batzutan ez, como espero dutena gertatzen ez dena, ez, hori ez, akompainamendu hori, porque azkenean ere, beste pertsona ere dagoela itota, ¿sabes? Eta bere arduraekin, eta bakoitza con sus patrones, ¿no? De gero, nik uste hori ez, gertatzen dela, bapatean ja zaudela como super nekatuta eta super bakarri de, claro, ez duzulako zabaltzen, ez? Eta nik nago prozesuan, eta ordu nago, eta ama etortzen da nirekin, edo beste lagunak ginekologora, eta konpartitzen dut ere beste espazioetan. Ez dakit nola, ez dakit ni nire izaerarekin nola egingo nuke bikote batekin ere, ez, klaro, ez dakit. Baina, bueno, hori, no, lo de ausarta eta bakarrik digo, ez erabaki bat da, hartu dut eta, bueno, ez dakit, nola izango den, baina... Gero agian hemen digutzira esaten dizut, maite, osea, horrible, wow, bakarrik nago, baina, bueno, momentuz. Baina, zuk adibidez kontatzen zu baita ere, sare, igual hori aman laguntza edo... Claro, es que... baita ere. Egoera nahi adibidez oso desberdinei dezai baita ere, inungo sareik ez dakasun. Claro, horregatik privilegio batetik hitz egiten dudala, ez? Osea, hemengoa izan da, naiz eta hemendik ordu batera izan, familia, beste lagunak ere, hori ez, gertu daudela, bueno, irakaslea naizela, edo lanpostu bat ere daukadala, baldintza honekin, kontziliatzeko bezakit ze arazo izango dituan, baina behintzat gaur ikusten dut errestasunak ere, ez? Hori ez, bueno, jardun oso murriztuak aukeratzea, bueno, bai, baina hori, nire egoera hori delako eta bai hori, sentitzen naizela, pues, privilegio askorekin, ez? Así que... Bai, igual erabakia hartzeko garaian horrek asko baldintzatuko zuen, ez da? Claro, porque bai hori, ez? Daukate zer finkorik, baina gauza asko, segurtasun handia ematen ezkian gauzak ere ditut, ez? Eta, no? Hori esker esan nuen, bale, hori segurtasun hori de, venga, pues aurrera. Bestela, pues agian ez nuke egingo, klaro. Baina, bueno, aldatzen joan da ere. Eta etorkizunea behira adibidez, horren irakasle izan da eta, ez, eziketei behira edo etorkizunea behira zerrak bildurtzen zaitu. Nire asko interesatzen zaiten gehi bada, hori bildurra... Ez que ez dute zer, benetan, nago formakuntza oso polita egiten, gestalterapeuta izateko formakuntza, eta benetan niretat izan da ere como un punto de inflexión de esatea, Anan, orain,
Osea, azkenean, no, neurosis bat sortzea zer gertatuko den pentsatzen eta nola izango den, ez dute egiten. Osea, benetan, como que, bueno, pues, orain aurdunago, bihar ez dakit, porque inoiz ez dakigu. Eta, pues, gerokoak. Ez dakit non egongo naizen. Agian, hemendik gutxira, bikote bat ezagutzen dut. Joaten naiz bizitzera ez dakit nora. Osea, azkenean, horregatik esaten dizu. Irikita zauden gauza horieta. Bai. Bikote batean zure amatasun eredua oen banakakoa dan bezala, etorkizun batean, bikote batean ikustezu. Bai, ere hori ez, nahiko lan potentea egin dut, zenmotatako harremanak sortzen nituen eta zenmotatako, bueno, pues, gauzak jasan izan ditut bikoteekin, eta orain nago irekita, hori harreman osasuntzu eta bat izatera. Baina, bueno, hori, nik esaten nuen nire desioarekin konektatzen. Ama izan nahi duzu, aurrera, ara, negiran duzu. Ezagutuko duzu norbait edo ez dakizu ez. Ere, pues, ez dut behar hori ez. Baina bai, nik irekita nago, beti, oza, todo. Como... Horregatik agian, pues, hori, ez dut asko pentsatzen ez. Zuk adibidez, ama izatekotan, hemendik 10 urteetan, esaten duzula, venga. Imaginatzen duzu, oza, porque nik baditut lagunak, ez la de, vale, orain ez, bikotea ez dakadalako, baina agian ezagutzen baldin badut. Beste norbait eta berak ere nahi baldin badu, sortuko dugu agian. Irekita nago sortzeko... Nire bizi proiektuan, oaintxe bertan, hori esatetena, hemendik 10 urtea ez dakizu izango, baina ezin dut imaginatu amatasuna, hemendik 10 urtea. Osea, nahiko garbi dakatu antxe bertan, ez detela nahi izan, da hori asko joa lotuta gizarte ereduakin, da sistemakin, da mundu honekin. Hortun, hemendik 10 urte asko hobetu beharko luke nik erabaki aldatzeko eta itxuraik ez daka. Hortun, bai, ezin dut imaginatu hemendik 10 urtea ama izaten. Gero, hasieran esan detena, eta agarri nahi dut, gau, enaga 10 urte esaten nun baietz, eta hemendik 10 urtea, akaso, zutekin numbiakin parkeri bitiko naiz. Baina, guain momentuan, ezin dut imaginatu hori oso sale itetek hori erantzutia, bai, ez, osea, nahiz ikusten papel hortan. Bueno, horrera, claro, azkenean bakoitza gure proiektuekin, ez? Hori da, bai, nire momentuko proiektutan ez da amatasuna, etorkizu batean egongo balitz, Euskal, nolakoa izango litzaken, bakarrik, bikotian... Ez que ezin da jakin, ez batzutan ez como hori, no? Ez que ezin da jakin. Hori da. Kusiko dugu nola izango den gure... Bai, nire banez pixka momentukoa, bai. Momentukoa, bizi... Eta daukagun aukera bakarra. Eta aukeratzen, jakin. Planteatu bintzat, aukerak diala, eta libre gara aukeratzeko. Hori da. Eta amatasuna aukera bat dan bezala, ama ez izatea aukera bat dela, baitare. Eta horrekin, bakoitzak nahi duna. Bai, eske hori ez, nola egon da beti, osea, emakumeak izan behar ziren amak. Bai. Ez, era como, wow, eske ez egoen aukerarik ez izateko. Eta hori ez. Ni, oaina zinez galdetzen, baina geota gehiago galdetzet, hola, konfiantza pixkatu aukera amatien emakume heldua behintzat, atzea ingo da zinun ama izango zinaken, eta harritutan hau zematen da izaiten erantzuten, ez. Claro. Eta zeatik izan zeinan, eta hori asko eken plan, ez, baina bikotia ez dakize, hori, como, olatu baten gainean jungo bat zinan bezala, eta segi hortan. Bai. Eta sentzazio hori da, eta nik ez da, tio, nik eroin, oza, ez nahi. Claro, ez que horregatik, nik esaten dudana, no? Niri momentu honetan, ez? Daude, como, hiru emakume motak pentsatzen dutena esaten didatena, direla. Amonak eta nire amaren adinakoak, en plan de, guauaran, lo mejor que puedes hacer, izatea ama horrela, no? Pues que ekartzen dituzten kargatik, eta amak izan direla nahi gabe askotan, no? Porque garai horretan egin behar zuten,
Eta es como, ze ondo, soriona, ni valiente ni nada. Ze ondo, soriona, valiente nosotras, ¿qué tal? Y digo, por supuesto, porque ze gogorra, azkenean hori, izatea zerbait izan ez duzunean nahi. Gero daude beste emakume eta pertsona taldea dela, que valiente, ¿no? Y digo, vale. Eta gero beste taldea, la de, qué guay, ¿no? Osea, ze normala ere, ez? Eta orduan hori, no? Ja gaur egun dakagula hori aukerak, hori. Izatea edo ez izatea eta aurrera. Eta ez epaitzea ere, askotan hori, no? Osea, ez epaitzea, no? Porque azkenean ama izan nahi dut, sí, no? Eta como cuéntame, y es como, edo ama ez dut nahi izan, como, ya está, pues ze ondo. Como guraldi hona egiten du guraldi txarra. Ama izango naiz eta ez, ya está. Bai, epaitu gabe.